martxoaren 23an eta 30ean badugu Ipar Euskal Herrian herriko bozen kari hor boza emateko parada eta hori aztertzeko, giro politikoa aztertzeko mahai inguruaren itzulian gira ezkerretik hasita Michel Bidegain enbatako kazetaria Pantxika Maitia Kanadudeko kazetaria eta hene eskuinean Vicente Brignon, Franz Bleu, Euskal Herri Urdin Euskal Herriko irratiko kazetaria. Beraz, lehen parteari, lehen atalari ekiteko galdetu nahi nizueke, zein dira zuen iritziz hauteskunde hauetako puntu beroak? Bereziki behar ba herrialdeka errespetatuz eta Lapurditik ikasita. Michel, zurekin Lapurdi. Ba, lehenik errandezagun, sekulan ez dela hauteskunde hauetan bezain bat zerrenda abertzale aurkeztu. Uste dut milaz goitiko herrietan, badirela 30 ez goiti zerrenda abertzale eta hori behin ere ez da izan. Zerrenda abertzalea deitzen dut, zerrenda burua abertzalea delarik, baina gehienak dakizuen bezala, zerrenda idekiak baitira, abertzaletaz haratago doazen zerrendak baitira. Beraz hori lehenbiziko gero biztan dena hemen kostalde hundan jendea hemen baita dakizuen bezala hiru ehun mila bizitzaleetarik 250.000 edo 250.000 goiti hemen daude itsasalde hundan jenei baita itsasutik eta 10 kilometre barnera. Beraz, biztan dena, hauteskunde horietan, hemengo herriek eta hemengo herriko etxek dutela garrantzirik handiena bat ere mespretxatu gabe, Barnekaldeko herrikipiagoak. Importanteena, horietan denetan, Baiona. Baiona da, hemengo hiru provintzietako hiri nagusia, eta horrek dakazkien eginkizunak eta betekizunak betetzen ditu Baionak, alde batetik ekonomikoki, hemen da enplegu gehienik, dakizuen bezala, baita ere kulturalki, nahi zo ere balitakeen gauza asko egeteko, eta beraz, nola ez, sozialki. Importanteena, Baiona, eta horren onduan, Baionaren onduan, Angelu, Miagitze, eta gero, Donine Banelo izune, eta hori guzi. Bai, prezeski, Vicente, behar ba argia edo gehiago urbiltzeko, hauteskunde hauetan, aio erran dute Bogotrak, Grenetek, Lumari ere erran genezake nola baita kanpo dela. Nola ikusten da orain geroa, hau da, nun da leia politikoa orain Baiona, nola ikusten duzu? Belaunaldi berri bat sartuko da, Baiona bakarrik Baionako hiria aipatzeko, leia da, frantses ezker, hala, eskuinaren artean nola partekatuko den boterea. Beraz, Baionan Partido Sozialistak hartzen ahalko luke beraren aden erri hori, ez da antzi behar, aipatzen dira azken 10 urte, baina arras aintzinago Baiona ezker bozkatzen duela, bozkatu du Mitterranden alde, bozkatu du hainitzetan Baiona sozialisten alde bozkatu duela, eta sozialistek ez dute sekulan lortu eri hori beren ganatzea, orduan hor badute parada. Urrunago bada lehia Angelun alderantziz azken bozetan eskuin bozkatu dira eta badu sozialistak bere erriko etxean, beraz hor bestalde pasatzen da ezkerretik eskuinera, eta Biarritzen ez da belaunaldi berri bat, Benak, Brisson, horiek ezagunak dira, poterean ziren azken urte hauetan. Balitake lehio tipi bat, berdin sozialistak pasatze gehu eta hor iraultza bat izango ditake. Hori baino urunago nik bi lehia ikusten ditut, bat hiri elkargoa aipatuko dugu Serbaski sesione horretan, baina hor izanen da zinezko poterea eta norena izanen den hiri elkargoa, izaiten alda ere sozialista bati, behar ba. Eta bigarrenik, bertzaleen ikuspundu batetik, lehian dago zerbait biziki importanta da, elduden taldea nola egituratuko du bere lujaldea,
eta sozialistek erran dute argita garbi nahi dutera zeinean eskualdea lotu, eta horrek erran nahi du akabo Euskal instituzione bat entzat, zeren hortik entzina biziki zaila izango da Euskal instituzione bat osatzea hori hiru provintzi historikoekin, zeren hori, dandesetako parte bat balin bada, oztopo, zinez oztopo handia izan. Behar bada, Baionan, zenbakiak edo ikusteko, inkesten arabera, gutxi gura bera, eman dute etxetok sozialistak euneko 41 ukanen lukeela, etxegara izentristak euneko 31, durruti eskuineko UNP koloreko autagaiak euneko 14, eta hor datu azpimarragarri bezala, agertzen bere Jean-Claude Iriart abertzaleak euneko 9 lortuko lukeela. Horrek nolabait gakoa ere emaiten du bigarren itzuliari begira, eta bere garrantzia du. Bukatzeko behar ba eskerreko nugezeke uneko bost eginen nukela. Gelditzen da jakitea, gako hori zoin zerradurran eman, ez baita zerradura guzietan sartzen, eta enkesta horrek egiten du ere, bigarren itzulian nola banatzen diren bozak, eta irurenen aski parekatuak dira, bat astentzioa, beste eren bat etxegarri alde, eta irugarren bat etxetoren alde. Gakoa, nik errangu nuke abertzaleak baino gehiago lehen biak arribatuko direnak izan dute gako hori, zen eieri da beren eskaintza egitea eta erraitea argi zer nahi duten egin eta zer ez, eta eieri da bohta irekitzea abertzaleak sar dezaten gero. Argia da Jean-Claude Iriartek errandu argi eta garbi bere kampainan, bere xedea da parte hartzea gehiengo batean. Hortik obratzeko, piskat biarritzen egina izan den bezala azken 20 urte hauetan. Hori da bere xedea. Gero, lehenak arribatuko diren artean, aieri da irekidura egitea eta frugatzea, lan egin nahi dutea Baiona 2014 zerrenda honekin. Berroa, beste errit bai? Bai, hor, zerradura zoin izanen den ez dakigo, edo ba, ikusten da zoin izanen den, gakoa ere bai, jadane inik azpi emarran ezake, inkesten arabera, eberu ikerketen arabera, eta behar da hor xifre horrik behar dute konfirmatu, elduen nian dian, abertzalek goiti eginen dutela hemen Baiunan, unarriko aldean zazpi egin zuten, zazpi gakotx zazpi egin zuten, eta orain bederatzi edo olako zerbait hitzen maiten zaie. Gero hamar egiten malima dute, eta gizuen bezala, beraz, biherren itzulian hor izaiten ahalko dira, egiten ahalko dira. Eta agian hori gertatuko da, zenta negoziatzeko tan ere, beti indar gehiago duzu, baduzularik bomba atomikoa, eta bomba atomikoa hori da, biherren itzulian, ez balimada konpunk etarik egiten edo zein egin, bigarren itzulian horri gonen gira. Gero, abertzaleek, nik abertzale bezala mintzo naiz, bata dakizuen bezala aldizkari abertzalea da, agian jakinen dute, agian adimen eta ulermen aski izanen dute, bere izteko zein den lugalde kolektibitatearen alde eta zein den kontra. Zein den laborantza ganbararen alde, zoinek defenditu duen laborantza ganbara, eta zoin den laborantza ganbararen edo zein instituzioaren, Iparraldeko tzat, edo zein instituzioaren kontra. Eta hor, nik ikusten dut arazo bat, ez dakit inkestek horretarazi duzu herenka banatzen dutela bertzalearen hautesleigua, agian ez da olakorik gertatuko. Eta arazoin unen gatik, etxeto ezartzen balima da hor, eta etxeto denen kontra da, kontra da lugalde kolektibitatearen kontra da, universitatearen kontra da, nola ez hizkuntzaren ofizialtasunaren kontra da, eta Bixentek horretarazi duena, ikusten dute hemen lugalde kolektibitate bat ikusten malimada egun batez edo agertzen malimada egun batez, nahi dute Landesetako hegoalde hori sartu, eta horrek, zuk erran duzun bezala, Bixente, gerorako, eta urtentzat, hamarkadentzat, eta hamarkadentzat, eskakizunaren funtsa eta mani propioa horrek ez baian ezartzen du. Eta beraz, hor, ezartzen balima da hauzapez alkian Baionan etxeto bezalako bat, badakigu hori urtzeren zat bederen hori izanen dela. Eta beraz, abertzaleek behar dute ongin eurtu, zer nahi duten. Ni horretzen ez, badut dutan adina jatik, zori gaitzez, badut esperientzia, eta horretzen ez, horrein dela 8 urte,
Doni Bianelo izunen gertatu zena. Jorge izan ziren aurrez aurre Aliomari eta Badiola. Badiola zen orduko auzapeza Doni Bianelo izunen eta lehenbizik aldikotz presentatu zen aurkezu zen beraz Aliomariaren kontra. Eta bigarren itzuliko abertzaleek hause erantzuten, ba, Abadiola eta Aliomari berdin-berdin zela. Eta Aliomari bastu zen. Eta Aliomari ezagik zuten hor alkian hogeita zomit urteren zat. Eta agian ez da olakorik hemen gertatuko. Gero badakit abertzaleek joan den hautezkundetan, ez herriko etxeetako hautezkundetan, baina legebiltzarreko hautezkundetan, jakin izan dutela bere izten zointzen gure aldekoa eta zointzen gure kontrakoa. Eta horren gantik alu pasatu zen. Alu sozialista eta jakinez alu ez dela beste sozialista horien mota berekoa. Dela lurralde kolektibitatearen alde, dela ere laborantzakamaren alde eta historio. Beraz, agian, espero dut, abertzaleek hemen, eta hastapenean egiten nuena, Baiona hiri nagusia da hemen, hiru probintzietan, eta beraz, hemen iragaiten denak, beti beste nunbait iragaiten denak baino gehiago garrantzi badu, eta beraz, abertzaleek jakin dutela, zoin den gure, behar arerioa edo etxaiak, nik bere izen ditut beti politikan arerioak eta etxaiak. Arerioa da, ez duzu aldekoa, baina etxaiak kontrakoa duzu. Eta nik hemen badakit, zoin den Euskararen kontrakoa, eta zoin den lokalde kolektibitatean egin nahi baita gure nortasunaren, onarpenaren, aitorpenaren, ezagupenaren kontrakoa, eta zoin den zerbait bide buskat egiten ahalitekeen gizon bat. Piskate, itzuliarekin segitzeko ere, aipatu duzu Doni Bianelo itzune, Doni Bianelo itzunen 2008an abertzaleek 120 horre inguru hortan erortu zuten, guai, aipatzen dituzten datuen arabera, erigen burua, uneko 25-etik hurbil ikusten dute. Horrek suposatuko luke ere, nolabait, irautza tipi bat Doni Bianelo itzunen, eta herri elkargoan ere bai, nola aztertzen duzu elementu hori. Nik azken hitz bat errengo duke bai nari buruz, da bada beste elementu biziki importanta da astentzioa, eta hortaz ez dira trompatu hautagaiak denek kampaina egiten dute bereziki Baionako Iparraldean. Astentzioaren arabera adibidez abertzaren porzentaia handituko da aratipituko eta berdin sozialisten zate mobilizatzen balin badute han izanen da. Hortan da gako bat ere. Doni Bane kasua aipatzeko, egia da baduzu masa kritiko bat ez dakit zuzen, ogoi, ogita bost inguruan. Masa horretara tarribatzen zidearik, baduzu potentziala erri bat kudeatzeko, lehena izaiteko, eta besteak zure inguruan antoratzeko ez eta zu indar laguntzaile bat izaiteko. Erra nahi baita, Doni Bandaren lehia argia da, bigarrenak izaitea, hauteskunde horietan, eta opozizioaren lehenak, beraz, heldu diren bozeri buruz, eien inguruan opozizionea antoratzeko eta herriko etxa hartzeko eta herri hori kudeatzeko. Eta pixka boi bat jautziz, egoaderuntz, galditzen zauku endaia, nola ikusten duzu? Eta miarritze, behar da miarritze da ipatu. Bon, segituko dugu endaiarekin, nola ikusten duzu endaiako lehia, bada uzapeza horri ikastolen proiektua bultzatu duena, onoan esena arroele bada, kontseilari nagusia, eragina handia duena, badira bertzaleak, nola ikusten duzu endaiako lehia hori? Uste dut, Doni Bianelo izunen baino itxuago dela afera, jokzeren nagiago daude, zenago lehenago ere auzapez izana da, eta beraz ezagutua da, baditu bere jarritzaileak, Zalabegire hor da, egen eta guaiko auzapeza, horrek ere eginen du, ez dakit nik hainbat horrekatua ikusten dut afera, gero hor gertatuko dena ere, eta ni hortazio egonago, Euskal Herria baik, egen nahi baita Iker Elizaldek zuzentzen duen zerrenda idekia, hor ere, horrek ere gora eginen duela. Uniko bederatzi, uniko amarrelo. Ara, eta nik uste dut, unerenako amabikoa beden eginen duela. Eta beraz, hor ere, gakoa hor izanen da, gero, norekin negoziatu. Hori, nahiarek ikusiko dute, nahiak abertzela ikusiko dute, nik ez diete ganen zer egin behar duten, bere badagite, aski handi dira, aski helduak dira, badute hauteskundeen esperientzia. Eta beraz, hor ikusiko, ez dakit, nik hauza itxua ikusten dut endaien, eta hartakotzen nahiago dut aurre ikuspeinik edo antzin ikuspeinik ez eman.
Bazen nuen ere miarritzeko... Aba, miarritzeko kasua, hor nik deitoratzen dut, eta zori gaitzez abertzelen autu hori, ez dut uste egokia izan denik. Beraz, hautatu dute benakekin ibiltzea lehemiziko itzulitik, harikin duaitea lehemiziko itzulitik, eta hor uste dut akatsaundia dela, hautsaundia dela, hori. Desagertu dira, referentzik ez. Hara, ja da, nik, kampainan, ja desagertu dira, neok ez zitu aipatzen, eta bitxia da, gauza bitxia da, PNV Brizone ekin abiatu da. Eta Brizonen zerrenda aipatzen dutelarik, hemengo mediek, beti aipatzen dute dela UMP eta PNV. UDI, delako zentristak eta PNV. Eta beraz, jakinez PNV-ren hedadura edo jartzuna hemen ez dela bizik jaunia, gauza bitxia da, beste abertzale guziak, ezkerko abertzale guziak, aipatuak ere ez direla. Benak ekin joaitea hautatu dutelakotz, eta hor, uste dut hori, akatsaundia dela. Eta guziz, inkestek, aburu ikerketek emaiten duten emaitza egiaztatzen balima da, jenei baita Brizon nagusituko dela, edo lehen itzulian aintzinean arribatuko dela, eta bigarren, markatu, sozialisten zerrendak ere, edo ezkerraren zerrendak ere, eskora edera eginen duela, zein izanen da Benaken tokia, eta zein izanen da Benaken estrategia bigarren itzulirako. Eta estrategia horretan, ze bizatzen dute, edo pisatuko dute abertzaleek. Nik hor pena unia dut abertzaleek lehen itzulian ez bere zerrenda eginik, bigarren itzulian gero negoziatzeko aukera parada izan entzuten, ez dakitzu matin entzuten, benturaz ez. Abeberrik eta bere zerrendak, oain dela, 18 urte egin zuten bezala, euna handako amalau, ez eta 18 urte, ama ust urte barkatu, egin zuten bezala, euna handako amalau, haintxe hur ez, baina jalere, pisatzeko moldian izan entziren, zerrenda abertzale bat egin balute, baina hortako tzegia da, behar dela gutizia, behar dela ere zerrenda ideki, eta behar direla aurkeztu sustenduak, eta behar direla aurkitu, halako figura emblematiko batzu, hori abeberrik egin zuena. Eta horpena dut, hori ez dela egin. Denborak aitzinera bultatzen gaitu, aipatzeko alirateke, ustaritze, azparne, zenperia, hainbat kasu. Berba, pantxika, basen afarrora urbildu beharko gira. Eta zuen dira foko nagusiak, leia nagusiak basen abarran zuen ustez? Oden hor, entzutearekin Michel eta Vicente, piskata parte gelitzen gira barnek aldean, zenta hor, alderdi politik koen lehiaz bestalde da barnek aldean iduritzen zat erritipiak mila biztanlez petik eta erri potoloagoak mila biztanlez goiti. Fokus bat egin behar bali madan, agian doni bane garazia ipadezak eguz, eta aspaldidanik ez baitira bizerrenda izan, eta hor Alfuntxo Idiar horreik horzapezaren parean baita gazte bat, gazte belaunaldi bat, bestean Vicentek aipatzen zuen belaunaldi gazteak agertuko direla hauteskunde hauetan, hainbat erritan basena barroan hasteko emazte guti, hemen ere emazte bakarra naiz bainan emazte guti, eta gutiago agian, naiz parekotasona behmatu behar zen. Baina doni bane garaziko errian, Xabilarek muntatu duen lista, ez da abertzale bezala agertzen, baina abertzale, ekologista, erriaren alde ari diren erritarrak bildu ditu bere zerrendan. Eta egiteko, erriaren kudeatzeko molde berri batzuekin etortzen da, paisaia hortarat, eta agian erritaren gan ukanen du ere zerbait oiartzun. Gero gauzak aldatuko direa, ez dakit ula aldatuko diren, doni bane garazin ere, uste dut. Bai gorrin bada, bertze mentura bat, beste lehia bat. Bai gorrin, agen bertze mentura bat bada, momentuan gauzapez den Lambertian aspaldian hor da, badaki ezagutzen ditugu bere egiteko moldeak, kontseilari nagusi da ere, badakigu ere azken egune hauetan nolako programa eta nolako egitatuak dituen, erritaren ganat joanez, eta bereziki persona xaharren ganat joanez, boz bilketan, hor bada beste dinamika bat, aspaldian bidean dena, eta hor ere abertzaleak lista ideki batean adira. Beraz, hor agian beste alderat joan litaike.
Zoritxarrez hemen ez du siberotarrik, beraz... Interesgarri da siberua ere aipatzea, bon, fukus bat egitea gian maulai. Baxena aparra bakarrik erraiteko, panxika nik ez dut zubezain urbiltse egitzen, baina bada bigarren lehi bat horren giberean, da Baxena Farroko erriekargoa ere, lehi handagona, erribuz horiekin. Hori, ondotik aipatuko dugula erran giberuan, siberuko kasua, maulai aipatu. Nik fokus bat egitekotan egin ezake Maule eta Soita. Hori gira mila biztanlez goiti diren biherri. Maulen, gauza berezia, lau lista badirela. Aspaldian horlakorik ez da gertatu ere. Berakigu azken bozkaldian koloreaz aldatu dela Maule. Horain arte beti arrosa kolore sozialistak ziren hor kudeatzaile eta Michel Etxebesten etorrerarekin sentristak naiz berak ez duen sekulan erraiten sentrista denik. Eusko Alderdi Jeltzalearen urrubileko gisa. Baina galdegiten bali ima diozu Michel Etxebesti, ez duz zuzenki erantzuten, beraz guk nahi duguna erraiten aldugu, baina ara. Beraz, hor, lau zerrenda, bainat elke garaiek ere maiten duen abertzaleen lista ireki, abertzaleak eta ezkertierak, hor ere, eta ondoan beste bilista. Louis Labrador da aspaldian, komunista Union Citoyen zerrenda burua aurkezten du, eta Mathieu Touzen... Mathieu Daban, barkatu. Hori da, beraz, sozialisten izenean heldu dena. Horrek, menturaz, azken momentuan abiatu duela kanpaina eta hori entzuten da, baina zer ginen du, zenbat botz bilduko ditu. Eta zer izanen da gero bigarren itzulirako strategia horre. Zen horre, abertzaleen zuke ipatzen zenuena strategia, interesgarria izanen da bigarren itzulirako. Binat elke garaiek sustengatuko ote du Michel Etxebest bateraren aldarrikapenekin. Ala gehiago ezkertiaren alde egonen da. Edo eginen ote dute, egun eindako hamar baino gehiago, bigarren itzulian nontentzeko. Orokorki eskrutinio aldatze hori, bozkatzeko modu hori, gauza initz aldatzen ditu ebarnek aldean ikuste, Panxika, zeren erritipietan ez da azken mementuko kandidatorik izaitena. Hori da. Hor duan erri hainitzetan da zerrenda bakar bat. Eta bi hor Maule edo Soita bezalako errietan estrategi guziak aldatzen ditu horrek. Segur da, eta hor gehiago egia da alderdi politikoen kutsu hori sartzen dela bozkatzeko momentuan. Baina etiketari gabe. Etiketari gabe beti. Baina Soita bitzaz aipatzekotan bi ezkertiar lista dira hor. Eta Kristel Mange oraiko auzapezak kudeatu du herria azken sei urte hauetan molde berrian, hainitz herritarrek galde egiten duten moldean, egan nahi baita bera kanpoan lanien izanez, ama familiako izanez, hainitz ordezka ditza ezarri ditu lekian. Zer erraiten dute herritarrek gaur egun? Ez dela herrian, ez dela aski presen, ez duela bere pizua aski erakusten herrian. Eta parean badu ezkertiar bigarren lista bat. Eta abertzaleak joan dira bigarren listarekin. Beraz hor ere jokoan dira iniz gauza. Ota, denborak pusatzen daitu nola bait eta sartu beharko dugu ere hiri elkargo eta herri elkargoen joko hortan, hor jokatzen baitira. Hor, berriz arraigin ginez kostaldera, badugu Aturri Euskal Kostaldea hiri elkargoa, aipatu dugu lehen nolako garrantzia duen, etxetoren eta posizionamendua, hau da, Miarritzeko, Baionako, Tangeluko, Otarai sozialistek garbiki erran dute, bizi ere muaren, edo Basande Bi, edo lako erremu horren alde egiten dutela, eta hor nola bait, Lapurdi eta Euskal Herriaren lurraldetasuna hausten da, eta Landetako egoaldea sartzen da hor zinean ezbederezegi. Ez da proiektu berria, proiektu zaharra da, baina badirudi, orain goan sozialistek doi bat gehiago pusatuko dutela. Horrek albideratzen ote du abertzaleek intratu egitea edo ezinezkoa bihurtzen du, nola ikusten duzu? Ez ezinezkoa, zeren itzulia egitekotan, bokalen sorpresak izaiten aldira, baina bokale ezker geldituko da, eta ez du gauza hainitz aldatuko bere posizionean, horren alde geldituko da bokale, zeren bizik urbila tarnozekin, eta beste. Aipatu duzu, Michel Baiona biziki edo etxeto biziki itz bortitzetan, bada beste estrategi bat abertzalean artean, erraiten duena, barnetik aldatzen aldela ere PSaren estrategia.
Eta jakina da, sozialisten barnean, Silvian Aroen kasua eman duzu, badirela, batzuk, kutsu, euskal tzale bat badutenak, orduan batzuek pario hori egiten dute, eta angeluko kasua hartzeko adibidez, harri-garria da, nolaz, sei urtez, angeluko abertzaleek diakobinenen artean zemundenak, jarrera aldatu dute, adibidez, hartu dute ikastabako lehen dakaria, beren zerrendan, hartu dituzte bizpairu... Baita, bake prozesua sustengatzeko... Bake prozesua sustengatzen dute, sartu dira hori afera Euskaldunetan, aldatu gabe beren buruak, bat duzu beti mondor bat, espilondo bat, diende horiek hor barne dira, baina, jakin izan dute beren jarrera aldatu, zendako ere, zeren parean, bat duzu ere, hemen angelu zerrenda bat, eta horrek bere pizua izan du, naiz eta ez biziki handi, 6, 7, 8, gako bat izaiten alda. Horban, nire ideiari behizlotzeko, bada idei hori batzuentzat, beren, abertzare batzuentzat, sozialistek beren jarrera aldatzen aldutenak. Biarritzen, biarritze bokale bezala geldituko da, biarritze da, la principote honako, gisaguziz nahi dutenak da sosa eskuratu, pixka bat Inglaterrak egiten duen bezala Europarekin, eta albezain gauza guti delegatu kultura ez, zeren eiek beren ganatzen dute kultura guziak, jakin behar da, Biarritz tipia dela, zinez tipia, ogoi mila biztanle, eta hiek dute azpiegitura kultural guziak, kirola ez dute nahi izanen beharekin, orduan ez dute fitxikultzen nahi, eta azkien, nokukenen duen gakoa, Emanuel Zuri izanen da, bidartel, bere hiru boz tipiekin, uste dut hiru badituela, berak, segurazki, autua eginen du, diakiteko nok zuzenduko duen akba irelkargo hori, eta pentsatzekoa da, segurazki, zeinanz aldeko, eskualdeko urbiltasun hori ez dela egin, bestalde beste oztopo bat bada, zeinanz aldekoek ez zuten nahi, beren aldetik referendum bat egina izan da Tarnozen, eta ez ez borrubil bat izan da, eta Ondre, Laben eta San Martin zeinanz egiletan, argi da ez dutela nahi ere, beldur dira, Mugere eta Milafranga bezala, dianak izaitea akbaren partez. Hor bada, beste elementu bat, Espilondok kampainan zer hitz estigekin, baina arrandut boi bat, Baiona Donostia euroiria hori finitua dela, eta bultzatu behar dena da toki naturala landekin bizitzen. Ez dakit hori batera garria ote dene abertzaren diskursoekin, eta lurralde elkargoaren aldeko dinamika guziarekin, zutez ez. Hor bat egin dezaket, Vicentek erran duenaz. Nik uste dut, sozialistak alda daitezkeela. Kanbia daitezkeela, eta kanbiatzen ari direla. Baina ez bat ere, Vicentek egiten duen sentzu hortarat. Nik uste dut hemen izan dela, orain dela, hori bat urte, sozialisten barnean edo eztabaida bat, eta hor, baziren bi korrente eganezake. Bat, hain bat, euskaltasunaren eta euskalnortasunaren eta pixka bat arazo hori eta denetaz pixka bat grinatuagok zirenak, edo bazuten halako joeratxo bat pixka bat horren alde. Eta ze gertatu zen, eta besteak, beraz, jakobinistak eta ahont horien kontrakoak, eta ze gertatu da, zoin da nahusitu, zoinek du hartu gaina hoitan denetan, eta jakobinistek, besteak kasik desagertu dira, badira egia da, epifenomeno batzu, alo bezala, baina zon bat holako biziki guti. Besteak denak dira, hemen landesetako Emanueli eta Paueko, Paue, ez dakit agian ez da janere kokatuko, Mugenzeko Abiben aldeko joera hori da nagusitua. Ez da besterik gertatu, eta oain ikusten dena, ikusten delarik nola falu legea berriz piztu duten, ikastolen edapena ostopatzeko, trabatzeko, sozialistek, ala ez, sozialistek hori, sozialistek. Eta ikusten delarik zein den joera nagusia kolektibitatearen alde kontsentsu zortan kontra agertu direnetan bakarrak direla hemen etxeto, berge, delako eskualdeko Akitaniako kontsilari hori eta guzti, nik ez dut ikusten hor mentura handirik edo gero handirik nortasunaren alde, gure nortasunaren alde, kolektibitatearen alde edo zerbait egin dezakegunik horiek ilan. Gero, egin nahi nuke beste gauza bat, da
Lehenbiziko aldikot, herri elkargo horietan demokrazia pixka bat sartuko dela. Erra nahi baita hori hego aldeko gure ikusleek eta entzuleek ez dakikete. Oain arte, bakarrik herrietako kontseiluek zituzten bere delegatuak igortzen herri elkargora. Orain aldiz, datorren igandean eta ondoko igandean, baina gehienak datorren igandean, hautatuak izanen dira. Erra nahi baita, herritarrek hautatuko dituztela. Bozkatuko dute herriko kontseiluaren zat, baita ere herri elkargorat joanen diren delegatuen zat ere, denbora berean. Beraz, horrek, hala ere, pixka bat, ainiztasun pixka bat sartuko du, lehen zen baino gehiago, posizioak ere hor izanen daude, egia neurri neurtuan, izari neurtuan, baina hor izanen dira. Gero, ez dakit, zuk egin duzu, Bixente, bidarte bezalako herri batek eginen duela erregea, eginen duela diferentzia. Ez dakit, behar da ikusi lehenik, Baionan zer gertatzen den, eta Baionako delegatu horien kopurua alabainan biztanlegoaren araberakoa baita, hor ikusiko da zer gertatuko den. Gero, da problema bera, hiri eurohiriaren edo beste demora batez beste eremuetentzat euro eskualdeare aipatzen zen eurohiriaren asunto hori hor ez dut ikusten nik alakuntza handirik izan ditezen sozialistak edo izan ditezen besteak nik ez dut ez berdintasun handirik ikusten jadanik kontzeptu hori ez baita biziki gauzatu, ez baita obratu, ez baita gauza handirik aitzinatu, hori Lamazurrek sortu zuen euro hiri horren kontzeptu hori, bon gauzak egia da, transportan eta ez direla biziki, hageman horiek ez direla biziki finkatu, azkartu Donostiarekin. Beraz, hor ez dakitzea gertatuko den, baina nik dakitana da, sekula hemengo hiri elkargoan, Baionakoan, hori nahi dena erranik ere hori da hemen haundiena, jendegien abiltzen duena, hor sozialistak nagusitzen bali madia, gure herri elkargoen barkatu lurralde kolektibitatearen eskaeraren geroan ikbiziki iluna ikusten dut. Ni konprenitzen dut, zergatik nahi duten landesetako edo alde hori sartu, hori da, gure nortasuna nolazbait barreatzeko edo itotzeko, han nolazbait, eta nik ez dut ikusten, nola abertzale batzuk, etxeto bezalako baten zerrendan sartuz, gauza horietan nola pisa dezaketen, zinez, egiazko pisua izan dezaketen. Horiek dira militante batzu, dira jakobinismoaren eta euskararen eta euskal herriaren kontrako militante batzu. Eta militante suarrak. Eta beraz, nik ez dut ikusten nola, bide pixka bat egin daitekeen nolako batzuek ilan. Berra, hori, Basina Ferrera urbiltzeko berriz ere, hor badira leia desberdinak, herri elkargo desberdinak, baina bada ere, pausatzen da, Basina Barre herri elkargo baten biltzeko xedea, eta bertzalde batetik bada ere, suprefetak edo prefetak agindu duena, hor eskot berri bat osatzeko, urtarrilerako, Xiberua eta Basina Barre biltzen, hori guzia ere, hor jokatzen da, hau da, eskema bat osatzen da, nolabait instituziorik ez delarik osatu eta bozkatu behar da, doi bat egitxuan. Nola ikusten duzuzuk? Nik ikusten dutana da estatutu berezi bat luken lurralde elkargoa urruntzen ari dela, edo horrek porrot egin duela. Naiz baterak egun hauetan egin azterketa eta emaitzak horren alde joan, iduritzen zat, hiri eta kostalde guztiak duen pizu handi horrekin, barnek aldea gero eta antziagoa dela, pobreagoa izanen dela, eta ez dakit zer pizu kanen duen horrek geroan, gero urbilean. Zuk aipatzen dituzun herri elkargo horiek, egia da azken urte untan, izan direla ez tabada frango, Garazi Baigorri elkarrekin, gelditu, amikuse, Ioldi Ostibarrerekin bildu, uste dut geroan, eta horra berzaleen artean ere ez tabadak badira, eta ez adosatasunak badira, iduritzen zatala ere, gaitasunak eta lurraldearen antolaketari begira, beharko dugula ikasi elgarrekin lanien aritzen. Eta gaitasunak zerrendatuz geroz, bakoitzak ardurak hartuz geroz, beharko dugula elgarrekin ari zan. Eta hor, barne sartzen dut, biztan dena, izan ediren diru ahalak. Hori,
Iduritzentzat horrekin egin beharko dela. Gero, aipatzen da hor, base Nafarroa elkarrekin eta Siberuarekin aritzea, eran nahi du, nunbait, baserri gune pobre hori elgarrekin aritzea. Baina zer pizu kanen du horrek, kostaldea eta guai aipatzen zinuten, euro hiri edo megapol aipatzen den horren parean. Hamar edo hamabost ordezkari balin baditu hiriak, berreun eta berreun eta hamar milaz goiti pisatuko duen megapol horrek, edo megapol hori ono handiago izanen da, 6 mila ipatzen dute, akizera edo Monde Marcela eno joeten balin bada. Beraz, horren parean, ogoita hamar mila, berrogoi mila, guai Siberuarekin denak erri batzuetan biztanleko purua hainitza paltzen ari da, zakit horren kontra zer egiten aldugun, menturaz berroita bos, berroita hamar milako herri potolo horren parean. Zer nola ikusten duzun, nik ez? Bai, preski, Bixente, galetu nahi nautzen, Akba edo Aturri Euskal Kostaldeko hiri elkargo horrek ere nolabait boterea handitu nahi du beste sortuko den egitura hori herri elkargo guztiek biltzeari begira bere eragina handitu nahi du. Ikusten dugularik Baxe Nafarroko egitura hori ez dute du justu egiten kontra da lurralde elkargoaren xedean zen oreka, barnekalde, kostalde oreka hori hera bat hausten eta ezinezko bihurtzen Hori autetxeak ikusura dute, eukaren duten bada indar arreman bat, gisa guziz, aberastasun ekonomikoa hor da, Akba edo kostaldean, badute barnekaldean aberastasun bakar bat, da lurra. Eta lehia horretan izan da, lurra, ura, errekurtso naturalak, horren inguruan eginen, nazendatko Akbak nahi du edatu, nahi du eranditu, ez aplazer egiteko edo laguntzeko ondoko herriak, behar dutokia, bere ondakinak emaiteko, parkinak emaiteko, autobusak, etxe bizitza sozialak, diende ibiltaria eta horako zera, eta ez du tokirik. Eta barnekaldeko herriak badute tokio. Orduan izan da horako indar arreman bat horren inguruan, gero hiri elkargoak ezagin nora joanen den, haipatu duzu Baxe Nafarroa, Siberu bat egin, baina guk egin ditugun erreportaietan kampaina horretan, usapez hainitzek erreiten dute azken bozak direla, horrela antolatzen direnak, eldu direnak, hiri elkargo inguruan eginen direnak. Hiri elkargoek ari dute, gisa guziz eskumen gehiago hartzen. Pixka bat, ahlo sozialean ere, bon hasi dira, transferentzia batzu, guti balimada guti, hurri balimada hurri, departamentutik eta herri elkargoetarat. Hau ego aldeko entzat, jakin behar da hemen, eskumen ekonomikoak egien bat eskualdearen, Akitaniaren esku direla, eta ahlo sozialean berriz departamentuak barkatu duela eskumena. Eta eskumen horiek ere pixka bat transferitzen edo ari direla, hasi direla eskoldeetara. Eta beraz, nik egia da, abertzaleen artean hor bada zatiketa bat, eta Pantxikak arazo hori azpimarratu du, ea balitzemen egun batez, herri elkargoen batasun bat, eta herri elkargo bat, Iparraldeko hiru provintzie osoen zat, balitz bat. Ea hor ere, barnekaldeak lezakeenetz, baztertua izaiteko sentipen hori edo ukan. Gisa guziz, hor, Bixentek erranduena, hautetxien gain izanen da, eta haien gain izanen da, gauza horrekatuak egitea, baina nik uste dut, lehemiziko urras bat, gure nortasunaren ezagupen nerako bidean, lehemiziko urras bat litakeela, egia da, herri elkargo bakar bat egitea, eta zonbat ere herri elkargo azkarragoa, eta eskumen gehiago bere ganatzeko aukera parada izanen du. Nik uste dut hori buruz behar dela ere gure lurralde kolektibitatearen aldarrikapena bat ere baztertu gabe pragmatikoki hori buruz ere lan egin. Pantxikak erran du urruntzen ikusten zuela lurralde kolektibitatearen lorpena, eta egia da, ez girela bide edo norabide honetik
ari hemen, eta zerbait behar dugu egin. Iparralde honek eta hegoaldeak bezala gutiago, alabainan ez dugu beste bizatzen, manan guk euskaldunek izan dugu beti gaitasuna emaiten zizkiguten gauzen egiteko. Egin ditugu ikastolak, egin ditugu irratiak, egin dugu errikoa, egin dugu laborantza ganbara, eta uste dut emeki jolako zerbait ere instituzionalki behar dugula egin. Bestenaz, bon, ene pertsonak ez du importantzia hondirik, baina ni hila izanen izaspaldi gauzak ezpeitira igituko, eta edo aurreratuak izanen, eta nik halere zerbait hilaintzin, nahi nuke zerbait igitzen edo mugitzen ikusi hemen. Eta hildo berdina johatuz, bada eskualde bat bateria ipatu ez duguna, da Lapurdi barnikaldea, eta hori da behar ba landier handienean, landier kakotxen artean biztanena, baina iduritzen zaut ez dela luza zola iraunen ahalko, erri elkargo, tipi, errobiaturi, azparneko eskualdea, zoinda gero errobi, beste bat egin zain da, eta horiek nire iduriko, ez dakit ez nahi zemintzatuko abertzalean izenean, baina abertzalean hildoa izan beharko ditake horiek bildu, eta ahal bezain pizu handia izaitea ego Lapurdi eta Akbaren aintzinean. Eta horrek egituratuz ere emanen du, jaanik abiatze puntu bat, zen lau erri elkargo dituzuarik Iparralde guzirako, ez eta olako zati tipi batzuk, zailagoa da, edo alderantziz hartuz, indar gehiago badituzu politika arloa initzetan gauzak galde egiteko eta gauzak amankun bat galde egiteko, ez badin bada gauza bakar bat edo egitura bakar bat egiten Baxen Nafarro eta Xeberu artean, aldiz elkar urertzen aldira edo akomeatzen aldira gauza berdina galde egiteko kultura mailan, laborantza mailan, lur antolaketa mailan eta beste. Prezeski, aipatu duzu hor Lapurdi barnekaldearen eraginean, ukandezaken pisu estrategikoa, eta horrere abertzalean jokoa. Oroar, hori pixkate azertu nahi nuke, nola ikusten duzu abertzaleek hautatu duten estrategia, ez aurkeztu herri horotan etiketa itxi batekin, baizik eta irekidura ezkerreko jendea, eta ezain ezkerreko pertsonak eta osatuz bere zerrendetan. Ego egizirri ginen, maien zaila da gero, komunisten estrategia zen hori iloitan urteetan, zerrenda bakarrik partidoko diendekin ateratzea, eta biziki zaila da bat diende atxamaitea, zure zerrenda atxamaiteko, eta begero onda beti, beste iritziak jakitea, ikustea zerpentsatzen duen, eta gero herri mailan ere, baduzu bai endo politiko bat, baina gauza hainitz herri mailan tratatzen dira, eta kartier baten bidearen arazoa edo publak nuk hartzen diren, ez du fitxik ikustekorik ezker eskuin hau hartzenikin, eta hobera tokiko jendea hartzea eta ekin ez tabaidatzea arazo horien konpontzeko. Baina, barkatu, sekulan ez dira ideia abertzaleak, oain bezen bat plazan bekia gertu, eta sekulan hain zinean ez da honbeste jende hautetxeak lehen bizikorik, bere gana dut dituztenik ideia abertzaleak. Eta ikusten delarik herrialde kolektibitatearen, lugaldeko kolektibitatearen aldeko zenbat auzapezek izenpetu duten, hor ikusten da ideia horiek, eta horiek ideia abertzaleak dira, eta zenbat ideia horiek pixka bat banalizatu diren. Egan egin baita, beste... Prezeski abertzaleen eraginak gizartean zabala da, lortuko otu dute estrategia horrekin, zerrenda irekiekin, gizartean duten pixu hori politiko, indar politiko bihurtzen. Hobekien eustez, Bixentek egan duena, komunisten, aldeari komunistaren adibidea mandu hemen, zer nahi dugu gure egian, guk daukagu egia eta bestek ez, eta egia horren inguruan nahi dugu guk bakarrik egon, garbitasunaren, gardentasunaren izenean, egen nahi baita bestek ez gitzaten kutsa, ala zer nahi dugu, ala ideia horiek. Egia da, akorni zurekin, behar ba ez dugula politiko errenta, edo errenta politikoa, ez dugula gure ganatu, gane baita ideiak, gizarteak ideiak bere ganatu ditu, baina ez dio abertzaleari bere boza emaiten. Hori egia duzu, baina hala ere ez dut uste gure etxean lehioak eta ateak hetxirik egonez,
gehiago erdietxiko dugunik. Ez dut bat ere uste. Uste dut behar dugula ideki, gizartea aldatzen ari da, gizartea nola bait, hala ere, gure ideietara hurbiltzen ari da, ez dut egiten gehiengoa, baina gizartearen, Iparraldeko gizartearen zati haundi batzu, konforme daude, baina badakigu ez digutela, sekula boza emanen guri abertzaleeri, hori badakigu, baina beraz, zer egin behar da, nik uste dut, ideki guren estrategia hori ona dela, eta baita espadakoa dela, espalin badugu Bixentek ikan duena, hemendik hama urte barne, dugu urte barne, alderdi komunistari gertatu zitzaiona bezala, hantxe nun bait gutiengo bat, ezin hilez, ezin biziz, erdi hila, erdi bizi, egon laikeena. Beraz, hori importantea da, eta uste dut, denek hori ulertu dutela, denek. Zerren da, abertzale guziak, hiru, barkatu milaz goitiko errietan badira oita zakidotzena bat, edo zerren da abertzale, eta hori denek bere genatua dute. Abertzaleen artean izan da hori, ez da behi da hori, izan da? Aspaldi, ba ezain aspaldi, oino, ezain aspaldi, oino, eta uste dut trenkatua dela, eta hori gauza ona da, gauza ona da. Eta nik nahi nuke gehitu barnetaldian ere, lehenik abertzale hitz horrek berak menturaz gutxiako beldur egiten duela. Ikusi dugu egiten duzularik barnekaldeko errien itzulia abertzaleekin usatzen direla listak. Abertzaleak listetan sartzen dira edo abertzaleak dira buru. Naiz ez duten beti, erran nahi abertzale bezala aurkezten direnik. Hor bada horreino urras bat gainditzeko, baina uste dut gauzak emeki-emeki aintzinatzen didela. Hori alde batetik, Siberuan ere uste dut gauza berxea dela, kasik erri guzietan abertzaleak badira, menturaz nombretipi edo ondiagoan, baina hala ere hor, eta beldur direneri esplikatzen duzularik zer da egun abertzale izaitea, herriaren alde aritzea, euskararen alde borrokatzea, laborantza beste molde batean ari den laborantza baten alde aritzea, lurra defendetzea, denak ados dira bateraren eskakizurekin, denak ados agertzen dira. Ordean, zuk erten duzularik abertzaleak hurtuko ote dira estrategia horietan, iruditzen zat ezetz, alderantzizen barnekaldean ere gauzak pixkanaka aintzinatzen direla, eta menturaz ez oraino aldi untan, baina ondoko aldietan jendea ez dela gehiago beldur izanen abertzale bezala ere agertzeko. Gero bere kontekstuan ez egi behar da, beste indar politikoek ere ez dute aitortzen nondik direan. Etiketarik ez duten etiketarik. Eta Jola Bazeren sozialistaren orde da senadoan, eta erreiten du hula ni etiketarik gabena erreainitzetan eskuindarrak dira eta sostengatzen dute zarkozi lehen dakaritzarako bozetan erreiten dute ez dutera etiketarik, eta hainitzek gehienak nik uste erreiten dute politikako hauteskundeetan parte hartzen dute, baina ez dutera politikarik egiten. Kontrako adibidea ere bada, ez horri liburun bada hausapez edo eta konsellari nagusi abertzalea eta bere kontra ez da zerrendarik, beraz nola baita onarpen bat ere markatzen du ez, bertzen partetik. Baina, kasu dutan, harri-garria, eskuin eta eskerraren partez. Bai, hor berba, berizketak izahelo, miarritzeko kasua aipatu duzulen, berba, hori da berezitasun bat ez, lehen itzulitik urtuta joitea beste zerrenda batean. Hau da, etiketari gabe edo ez, herri-gehienetan abertzalek egiten dute autua, presentekoteko, ikusgarri, aldiz hor miarritzen ematen du urtuak bezala hautatu dutela. Zergatik? Zergatik ez dakit, uste dut hostian aipatu dut alanik hori, eta arazoa omnia dela, eta badakit miarritzeko abertzale batzuk, ez direla, eta abertzale historiko batzuk, ez direla estrategia horrekin konforme. Baina egin dute hautua, demokratikoak egin dute dakidanaz, bildu dira elgarrekin, eta hori hautatu dute zergatik. Taket, nik hori hus bat bezala, eta diot hus bat dela. Hus bat bezala ikusten dut nik hori, gero ez naiz miarritzen bizi. Zergatik egin dute hautu hori, uste dut zerrenda bat egiteko miarritze bezalako toki batean, eta miarritze eta angelu dira abertzaleentzat, jale ere, erdaraz egiten dena, ter de misión, misio hori lorralde batzu, eta abertzaleak ez dira azkar, eta beren burua ez zuten behar ba hain azkar ikusten, nun
zerrenda bat abertzale edo abertzale idekia egin zezaketen. Hori izan da, nik uste, bai dituzte hautetxiak, Bogotarekin zituzten hautetxiak, zena uste dut auzapez orde bat edo bi, eta baina gero zerrenda bat egiteko behar da bertutea, behar da gutizia ere, eta kanpaina bat egitea, behar da dirua ere, eta kanpaina bat egitea, miarritze bezalako toki batean, ez da erretz. Hori, hortakotze egin dukete, nik ez dakit ez regatik egin duten, baina nik deitoratzen dut, nik pena handia dut ez baitute egin, zenta gero bigarren itzulirako negoziatzeko ez erretzaile gelditzen. Eta guziz, egin duten, hauta duten zerrendak ez balimadu hastapenean uste zuten skora egiten, ez badute bigarren itzulian argita garbi, lehen itzulian ez badira argita garbi lehen heltzen, nik ez dakit zer eta nola negoziatuko duten, edo hori jaren ikustian egan dut, ez dakit besterik zer egan daitekeen miarritzeko kasu hortaz, hori kasu berezia da. Artakotzat, ni posten nau, ni biziki konten naiz, milaz goitiko herrietan, honbeste zerrenda abertzalea jertu baita lehen itzulian. Horrek, abertzale boza, abertzalegoaren boza, eta abertzalego eta abertzale eri urbildiren boza hori kristalizatuko du, eta uste dut hor haintzinapena izanen dela, ikusiko da, ni hortaz segur naiz, ikusiko da abertzalek bere bozko purua haundituko du dela, gero beti janen dute batzuk, ba, etziren bakarik abertzaleak, besteak ere hor ziren, mainan hori da, alez, gure helburua. Ala, nahi dugu, ustean egiten nuena beti gure artian egon, kontzanginitatean egon, eta kontzanginitatearen umean badakigu ez direla bizikikoak iziten, bonon dena den, hori da, nik uste dut, hor, itxarumen zerbait ekarriko dutela, esperantza zerbait, eta kapitalizatuko dugula, egiten ditugun gure borroken usta izanen dela, kapitalizatuko dugula, laborantza ganberaren zera, ikastolena, eta hori guzien guk, lugaren arazo horren, hortan, pixka bat, uste dut, ez da mirariri, mirakulurik itxoin behar, badakigu ezkirela egunaren dako hori itara helduko, oroak, baina goratuko girela, bai hori nisegur naiz, gizarteak gure ideiekin bat egiten duela, ideia gehienekin bat egiten duela, eta hala ere izanen dela hor haintzinapen hori. Nik haintzine janen uartarazin inuke ez zera egetxe, horren gibilean badira gizon emazteak ere, eta bakoitzaren egoera. Biakitzen kasua ipatzen da initz bade bidarte ere, bidarte eta getaria, hor izan ziren ere zerrenda bertzareak, eta autua egin dute beste zerrenda batekin abiatzea. Zaila da ere poterean izan zirearik, kudeatzeko egoeran zirearik, ustea, zeren egia da, potereak erretzen duela, eta emeia duzu beti, hori, zuk erabakitzeko egoeran egoitea, eta horretarako, aitortzen dut, ez dela erretz. Ez dukentzen ados nizara zurekin akats politiko bat dela abertzaren zat, abertzareak berritzen zer diraia gaur egun, eguneko iru, eguneko lau, hori da, jende hainitzen zat, egin duten emaitza, kantonaretan, legebiltzarreko bozetan, hori da, egin duten emaitza. Hor bazuten para da, sartzeko berriz potereko talde batean, baina indar pozizione batetik zen untxa pisatzen duzu indartsua zidearik, eta hor, ez dute erranduzun bezala, ostion, Michet, ez da gehiago abertzarik aipatzen, kampaina horretan, niundik ere. Estira agertzen. Surflariak bai, ekologistak bai, baina abertzarek ez dira aipatzen, eta zerren ginen duten talde berrian, txekulan txartzen marin badu zen. Bada beste, aspektu bat johatu ez duguna, baina zer da abertzale izaitea eta abertzaleen politika bat. Entzun dut PNV-en prentxarroikoan, gora ipatzen zuten, beren ekintza, zeren Urruñako frontoian ikurriña bat bada. Bon, untsa da, baina zerrenda guzietan hartzen da Max Brissonen programa, Max Brissonek bere programa bizkuntzetan da, partez, baina bizkuntzetan da, badu komunikazio bat euskaraz, eta erraiten du, Saskako Lizeoa egin behar dela Biarritzen eta 10.000 euroak eman ditu horren alde.
horiek duela jakesa beberri biarritzen sartu eharik, horiek ziren oinarriak abertzalean zat sartzeko politikan eta talde batean sartzeko. Zer gelditzen da abertzaleeri? Guai, jakin behar da talde baten buru izanez edo koalizioan beste norbaitekin, jakin behar da erri batzuetan, badira abertzaleak zerrenda bat bi edo hiruetan, eta nor da lurra defenditzen duena, bai, ados, baina hori egiteko, ebe diakin behar da, batzueri ere egitzeko permisak ez etzer gaitea, erriaren garatzeari ez etzer gaitea eta lehentasuna emaita laborantzari, eta ez du pagatzen hori politikoki, zeren laboraria bakar da, lau galdera baditu zuerik, taulako erabakiak hartu behar direnak, eta kuraia galde egiten dutenak, eta esplikazione lain haini zerritaren gan. Orduan ikusi behar da, guai, abertzaleen desberdintasuna politika zerren, eta ea koherentzi bat izanen den zerrenda guzi horien hartan, eta batez ere jendea behin hautatua izan eta erri elkargoak aipatu ditugu, eta errietan, ea proposan berdinak egin entuzten, nola kokatuko diren galdera guzi horien aintzinean. Bai, horre, zoritxarrez, horrena joan zaigu, denporak irentzi baitu, aipatu gabe galditu dira hainbat gai, ba, kadek egin duen galdetekia, txeteari buruz, bizik transizio energetikoari buruz, uraren kalitatea, nabek gaur goizan aurkeztu duena, beraz, galditzen zaigu berriaren izenean eskertzea, Michel, Pantxika eta Vicente, eta ikusiko ditugu emaitzak, nola galdituko dira. Hori da. Mil esker. Igande arte. Igande arte, bai.